ya está. Lagundu jozu zirenek, karo, barkatu, moztu. Eske bat, ez oso pasatzen da. Postalak edukiontzi urdinetara botatzen dira. Kartoizko kajak urdinetara botatzen dira. Egunkaria botatzen dira. Paperak edukiontzi urdinetara botatzen dira. Ya está, baina eskarrik. Mailakoak gara. Ze edukiontzi da? Edukiontzi marroia da. Eta botatzen dira janari organikoa. Eta janari organikoak dira uztartzen direnak. Edukiontzi marroia. Zer botatzen da? Janaria prestatu eta prestatu gabekoa. Paperak. Paper zikina, kortzoa, ilea, landare. Zer botatzen da? Janaria prestatu eta prestatu gabekoa. Kaixo, gu 6. maila gara eta zakarrontzi horia egin dugu. Hemen, zakarrontzi horian, plastikoa eta metala botatzen dugu. Eta kristala eta kartoia ez. Eta jazta hori da. Oso ondo, fenomeno.